Kaixo, Aitor Zelaia naiz, eta gaur kalendar edo egutegi digital bat nola erabiltzen den erakutsiko dizuet. Momentu honetan Driven nago, eta zuek ikasle bezala erabili dezakegu zuen tresna interesgarrienetako bat egutegia da. Egutegia oso erabilgarria da, bai era fisikoan edo era digitalean gure denbora antolatzeko, izan ere, etorkizunean zehar eta baita iraganean zehar ere, momentu ezberdinetan zer egin ezberdina ditugu eta askotan gure memoria ez da gai hau guztia ere egokian kudeatzeko. Horregatik errazagoa da egutegietan egin beharrekoak edo apuntatzea eta ondoren bertan begiratzea. Egutegi digitale daukaten abantaila da, gainera jakinagazpenak ere jaso ditzakegula eta edozein puntutik edo edozein momentutan edozein lekutan interneta izaterekin posible dela egutegi hauek kontsultatzea. Egutegi digitalen kasuan mila aukera daude, baina gu momentuz Googleen ekosisteman gaudenez, zuen Drivean sartzen bazarete, hor topatuko duzue kalendar deritzon atala, eta bertan sartzen bazarete, hor daukazu egutegi digital bat. Kasu honetan, ikusten duzuenez, badaude hor adierazita azterketa batzuk eta bar, hori askotan lotuta egoten da, adibidez, zuen ikastetxeko webgunean topatu daitekeen egutegiarekin. Hau eroso izan daiteke, norbait jartzen duena, besteek ikusi dezaketelako. Gure kasuan, interesatzen zaigu ikustea zer egin daitekeen hemen barruan, eta orduan, nik jada ditut sortuta edo banago sartuta egutegi konkretu batzuetan, eta posible dut egutegi hauetako bakoitzean zerbait jartzea, ez? Adibidez, lana entregatu behar da, eta posible da, ordua, data eta bar zehaztea, baita ere jendea gonbidatzea edo egun horretan egin beharrekoa bideo dei bat balitz, Meet esteka jartzea ere, kokapena eta bar, ez? Eta, kolorea ere pertsonalizatu dezakegu. Gertaera bada, baina ikusten duzuen bezala, beste aukera batzuk ere badaude. Hori aukera bada. Kasu honetan, gorde da, baina desegin egingo dut, ez delako erregala. Hilabete forman ikustezakezu guztia, baina posible da ere eguna urtea eta bar aukeratzea. Eta orduan, forma aldatuko da. Horretaz gain, hemen zuzenean sortu dut egunan bertan nahi nuena, baina posible da era abstraktuagoan hemen sortzea. Hemen ziur bat zaudete, 25ean adibidez, ez duzu ikusten arratoia, baina urtarrilaren 25ean hor ikusten den lauki horretan gertatuko dela zuek espero duzuen gertakizuna, edo gorde nahi duzuena, orduan zuzenean klikatu dezakezu hor, baina posible da ere sortu di eman, ez da gero barnean dituen aukerak bariatuz, 25ean bertan ere jartzen. Dena den, gaur, hau dena ikasteaz gain, helarazi nahi nizuen posible dela baita ere horrelako egutegi bat sortzea da, zuena propioa den bat. Orduan, sortu daiteke egutegia edo arpidetu sortu dagoen egutegi batera. Kasu honetan, egutegia sortu nahi baduzu, egutegia sortu beharko duzue, bere izena jarri, azalpena eman, eta egutegia sortu. Orduan, animatzen zaituztet era honetako tresna digitalak erabiltzera, nahiko erabilgarria direlako, eta kasu honetan testu ingurua da, zuek balizko ikasle bezala, balizko ikas egoera batean, barena tasa bezala ikusi beharko duzuela bideo bat, hasierako fase honetan, eta bideoa ikusteko ni grabatzen dagoen bideo honen esteka helarazi beharko dizuedala. Orduan kontua da orain, ni grabatzen dagoen bideo hau, gordeko dut, etengo dut, Windows gehi Gere letrak klikatuz, teklatan klikatuz, hasi naiz bideoa grabatzen. Orain,
hori etengo dut, eta eten ondoren YouTubera joango dut, eta gero esteka bezala partekatuko dut. Drivera ere igoko dut, eta bueno, bigarren esteka bezala ere partekatuko dizut. Hau da dena, animatu bigarren moduloaren lehenataz egitera, eta bueno, egon gatzik.